Moodle-gunea Hezkuntza Sailak martxan jarri duen campus birtuala da. Hemen eskuragarri egongo dira hainbat ikastaro irakasleei zuzendutakoak. Sartzeko gogoratu beste bideo batean azaldu dugun bezala, erabiltzailea eta pasahitza behar duzuela. Hori izan ondoren, sartu botoian emanda sartuko gara. Moodle-gunea baditu bi barra, eskerreko barra, vertikala, eta goiko barra. Goiko barran hizkuntza aldatu, notifikazioak eta mezuak ikusi ahal izango ditugu, baita gure profilaren datuak aldatu edo eguneratu. Eskerreko barran, adibidez, hasierako panelean joaten bagara, eskuragarri ditugun ikastaroak ikusi ahal izango ditugu eta matrikulak egiteko aukera egongo da. Nire ikastaroak atalean matrikula eginda dauzkadan ikastaroak ikusi ahal izango ditut. Orain, ikastaro batean sartzen bagara, ikusiko dugu nola eskerreko panela aldatu egingo da. Ikusten baduzue, orain eskerreko panelan beste aukera batzu gehitu dira. Eta hemen erdialdean ikastaroan sartuta egongo naiz.